20.000 gaztek egin dugu bat independentziaren aldeko borrokan. Etxarriarana zen burutu berri den gazte topagunea, independentzia lortu eta borrokatzeko prestutasun osoa duen gazteriaren isla izan da. 20.000 gazte izan gara eta mezu argi bat bidali diegu Espainia eta Frantziako estatuei. Herri honetan, badela gazteria bat askatasuna irabazi artean borroka egiteko prest dagoena. Badela gazteria bat gure herrian sorturiko egoera eta aukera berriak independentziaraino eramateko erabaki sendoa duena. Bakea bizi eta ezagutzeko gogoa